etorkinek bizitzen duten egoerari begira justizia, erreparazioa eta egia aldarrikatu dute 10 pertsonak Pausuko zubian antolatutako mobilizazioan. Bidasoa etorkinekin elkarteak eta Irungo Harrera Sareak mugan zendu diren etorkinak omendu dituzte izena bizenez. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan mugan egin duten elkarretaratzeaz gain aldaren azken garaipenaz ere hitz egingo dugu eta gainera Saran goazenek eskaini duen azken kontzertuaren irudiak proposatuko dizkizuegu. Ongi etorri iparraldearen orenera! Borroka berri bat irabazi du Alda mugimenduak. Baionako Higiezin agentzia bat okupatuz legez kanpoko praktikak salatu ditu. Hain zuzen militanteek salatu dutenez, Angeluko etxebizitza bat alokatu zuten bikote bati urte bateko alokairua kolpe batez ordaintzea eskatu diete. Legez kanpokoa den eskaera da. Horrez gain alokatzaile ohi eta berriaren artean alokairua 400 euro emendatu du agentziak, egiten ahal ez duena. Hori ilegala da. Eta ere gero hartu gira eta zenta duela 2 aste etorri dira gure ganat, gaitu gaituzte eta eganez zitela hartu zirela auzuekin lehengo jabiak 900 euro paratzen zutela, gehi fresh kargak, 80 euro, renai baitu 900 eta latanoietaik, oraiko alokairua 1300 hori ilegala da. Jakin bar da, agentzia batek ez duela 3 hilabete baino gehiagoko alokairua eskatzen ahal. Gainera, tentsiogune batzuetan alokairuaren prezioa emendatzea legez kanpokoa da. Eskolerri usian, kostaldi usia eta tentsioa badira eta alokatzeko. Eta ezin da, iragan prezioa hormeste. Legeak erraiten du, indizio bat, IRL, hori deitzen dena, eta horrek urtarrilaren lehenean, 3 erditaz igaitenan zirela. Erren ebeitu, kasu hortan, 30 euroz terdiz, baino gehiago etzuen igaitelan. Bikotea haserre eta triste agertu da prentsaren aitzinean. Nire ustez ikutaz trufatu dira, ez genuen beste aukerarik, benetan ez genuen beste auturik etxe bizitza bat lortzeko. Etxe bizitzarik gabe ezin duzu lan bat atzeman. Moralki ezin zira ongi sentitu. Duela asteak ez dudala lo egiten ez dakidalako zer gertatuko zaigu. Bi orduko okupazioaren ondotik, Higiezin agentziako arduradunak 9 hilabeteko alokairua irudikatzen duen 12.000 euro baino gehiagoko txekea itzuli dio bikoteari. Eta horrez gain alokairua 400 euro zapaltzeko engainamendua hartu du. Garaipen bat Aldarentzat. Orain 900 euroko alokairua ordainduko dute eta justiziaren aintzinean salatzen badu, guk alokairu ohia erakutsiko dugu. Eta justiziak alokatzaileari arrazoia emango dio. Guretzat garaipen bata. Borroka honetan, Aldaren elkartasuna funtsezkotzat jo du legez kanpoko praktika hauen biktimak. Nik arazoak dituen hori aholkatzen diot Aldaren gana joatea, haiekin harremanetan jartzea eta ez zalantzarik izatea. Nire herrialdetik urrun nago eta sostengua hau jasotzea asko da. Legea errespetatua izan dadin, desobedientzia zibilaren bidez lanean segitzeko prest agertu da Alda mugimendua. Mugetan diren migratzaileak omendu dituzte Pausuko zubian beren izena bizenak gogoratuz. Bizi arriskatuz muga pasatzen duten etorkinak pertsonak direlako. Izenak aipatu ditugu eta ohorea pertsona konkretu egin zaie. Eta migrazioa beste gauza batzu bezala kopuruak dira. Hainbeste 1000, hainbeste 100 eta horiek ez dira benetakoa. Pertsonak dira gu bezalako eskubideak dituztenak eta orduan hori goraipatu barzan. Mobilizazioaren bidez egia, justizia eta erreparazioa eskatu dute Bidasoa etorkinekin elkarteak eta Irungo Harrera Sareak. Hori da, azken finean hemen gaude justizia eskatzeko, memoria eskatzeko eta erreparazio eskatzeko, ez? Familia guzti horiei eta hemen bildugaren pertsona guzti hauentzako batez ere. Hortaz, ondo dago beti atzera begira egitea eta gogoratzea, baina batez ere hobea da etorkizunera begiratzea ez berriz ere gertatzeko, ez? Eta hori argi dago politiken esku dagoela eta hortan egin behar dugula indarra.
Erakundeen iritziz migrazio eskubidea guztiz urratua zaie etorkinei. Ez da errespetatzen denontzako, behintzat, eta are gutxiago muga honetan ikusten diren praktikak egunerokotasunean argi uzten dute migrazioa ez dela eskubide asko eta askorentzat. Zirkulazio librea guk izanez badaukagu, baina argi ikusten da hortan ere ez dela denontzako. Muga iste hori eta represio horrek eramaten ditu arriskuak hartzera. Elkarretaratzearen bidez, botere publikoi beren ardurak hartzeko deialdia luzatu diete mobilizazioan parte hartu dutenek. Betikoa, eskatzen dugu da ardura hartu behar da, ekintza hauek ez dira gertatzen eta azken finean inorrek ez du ardura hartzen, ez? Eskatzen duguna da benetako soluzio bat jartzea guzti honi, ez? Bidasoa etorkinekin elkarteak gainera gogoratu du azken asteetan eragile politiko anitzek bat egin dutela muga irekitzeko eskaerarekin. Prefetak esan du, behar bada, udan irekiko dirala. Santanok eskatzen du aspaldi. Baionako alkateak ere, Hendaiako alkateak ere esan du, beharko litzakela ireki eta zirkulazio eskubidea utzi. Antzi zaigu Schengen ginela, 82tik, eta Schengenen ez dira mugak izan behar. Eta hemen muga baino mugago dago eta oso muga errepresiboa. Gogoratu behar da, iazko urtean 9 pertsona zendu zirela ipar zein hego Euskal Herriaren arteko muga. Urtarrilarekin amaitu da iparraldeko hezkuntza publikoan datorren ikasturterako murgiltze eredurako eskaerak egiteko epea. Eskola publikoko murgiltze ereduko ikasbi guraso elkartekoek errandute inoiz baino gehiago izan direla, 12 bat. Gehienak lehenbiziko aldiz egin dute eskaera, Lapurdin egin gainera. Azkainen eta Jatxun berriz egun dituzten sistemak garatzeko eskaera egin dute. Zirkularrarekin eta Euskararen erakunde publikoak eta hezkuntza ministerioak adostutako gitarekin galdeak egiteko baldintza aski argiak dira eta horrek lagundu duela diote. Horri esker, hor sartzetik, irailetik, 10 bat eskolak murgiltzea eskatu du, idekitze berriak, beraz baitugu 9 idekitze berri, eta 3 edatze, beraz beste adiez handietara edatzea murgiltzea, ama eskolan, edo lehen urtera ere. Murgiltzea lehen urtean egitea, jadanik ama eskolan zena lehen urtera. Eskaera asko izan dira aurten, Lapurdin batez ere eta ama eskolan daude gehienak. Besteak beste, Bidarte, Urketa, Biriatu, Senpere eta Barnealdean Atarratze Dolartzabale. Jadanik badaude 24 eskola publiko murgiltzean, horietako bat lehen mailako bigarren zikloan, Irisarrin. Helburuarekin eskolaren irakaskuntza hobetzea, ohartzen bai gira murgiltzean ama eskola murgiltzea dutelarik gero segipena asko zobeagoa dute, kolegioan segitzen dute sailele biduna, eta beste maila askion bat lortzen dute eskoraz, B2 maila, batzuk C1 maila, dizuan segitzen dutelarik. Erronka murgiltze eredua maila txipietatik maila gorenetara edatzea da. Dosiera pausatua, hezkunde nazionari, eta orain erantzuna hori eskola kartak emanen du, eta hori ikuskariak du azken hitza, eta berak erabakiko du, ahalen arabera, dosieran arabera, idikitzen alko direnez gela horiek. Martxoan jakinen da beraz, zenbat onartzen dituen hezkuntza ministerioak. Goazen telesaileko denboraldia ostiralean bukatu eta larunbatean aktoreek kontzertua eskaini dute Sarako herrian. Joanes Etxebest aktorearen herrian hain zuzen. Ikusentzuleok fikziozko telesaileko aktoren emanaldiarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!